eta beste batzuk jarea ziren. Hain labaketaldiak zituzten udara jateko. Obiparoak ziren. Lehenengo kabia egiten zuten, gero dinosaurioa makarratza genuten zituen. Berakalean rontzen eta gero abandonatzen zituen. Eta kumeak bakarrik bizi ziren. Arabiak zaintzen zituzten. Eta janaria ematen zieten. Batzuk taldeetan bizi ziren. Eta beste batzuk bakarrik bizi ziren. Dinosaurio guztiak ez ziren desagertu. Eta evoluzionatu egin zuten. Eta orain dira gaipa animalia. Orain dela milioika urte bizi ziren gizakiak atribu. Animalia edo landaria izan da. Lehenengo animalia edo landaria hiltzen zen. Gero arragia desagertzen zen. Eta zurruda bakarrik geratzen zen. Urte asko pasatzen ziren, eta lurra hostoak eta uragatik gezurdura estalita geratzen ziren. Urte pasatu eta gero, ez zurra abribiuta zeuden. Eta paleontologoek ikertzen dituzten.
Egunkari papera. Zero zabala eta plastilina. Paper bola itxatziko dugu zero zati batean. Batean itxatzi bolonki. Orain koloratzaile pixka bat botako du. Oso gutxi, horrela.